Elias Sambar UNESCOn Palestinako enbaxadore izandako historialari eta idazleak mintzaldia eskainiko du gaur hiriburun Gazako egoeraz eta etorkizunaz bertziak bertze Gernikako bombardaketaren urtemugaden egununtan. Baionako Rencontre sur les Docks Zinefestivalako 5 urte betetzen ditu Atalanta Zinemak proposatzen duen autore eta sortzaileen zinema festivala da, aurten gonbidatu gisa Iran herrialdea eta Euskal Zinemak ere izanen du tokia, tartean estrenaldi batekin Artzain Soil izeneko filma. Arratsaldeon Donibane Luizunetik, beti bidean eskuin eta ezker, erreportaiak aktualitatean berehala, ongi etorri deneri. Elias Sambar, Nazio Batuen Erakundea den UNESCOn Palestinako enbaxadore izan zen 2005 eta 2021 urteen artean. Frantzian errefuxiatuta dagoen historialari eta idazleak mintzaldia eskainiko du gauean hiriburun. Gernika, Gaza, oroitu eta ekin izen burupean, Gernikaren bombardaketaren urte hurrenuntan. Pourquoi il y a eu Guernica? Guernica c'est quoi? C'est un massacre. Zer da Gernika? Jendea joan arazteko masakre bat. Joaten bazarete, bizirik iraunen duzue, gelditzen bazarete, heriotza da. Gazan gertatzen ari dena da. Gogorarazi du duela 6 hilabetetik egunero eta gauero Gaza bombardatzen ari direla. Ça bombarde tous les jours et toutes les nuits. Osloko bake prozesuko negoziatzaileetako bat izan zen Sambar, baina egun adiskidetzea oso zaila ikusten du eta Israelen asmo bakarra Palestina desagerraraztea dela dio, espulsioa. Littéralement de raser. Eta palestinarrek jada ulertu dugu, behin joan da, ez garela gehiago itzuliko. Quand on part, c'est fini, on revient pas. Baina ez gaitu ze eszenatik botako, nire itxaropena arnastea da. Donc mon espoir c'est ce souffle. Sambarrek ezinbestekotzat jotzen du nazioarteko auzitegi penalak esku hartzea, garaian Jugoslavian egin zuen bezala. Le pénal international est totalement absent de la scène. Nous n'avons pas eu une déclaration. Nazioarte erabat isilik dagoela gogor kritikatzen du. Vous savez que ce tribunal pénal international. Obi komunak agertzen ari dira ospitalea azpikaldean esaterako, Jugoslavian gertatu zen bezala. De deux charniers, de deux hôpitaux. Et on savait qu'il s'était passé des choses dans ces hôpitaux. Palestina estatu gisa onartzeari buruz. Qu'est-ce que vous reconnaissez? Quel est le contenu de cette Onartu nahi izate ongi dago, baina zer onartuko digute dio. Ze elementu, ze muga, ze ondasun. Gure aldarrikapena argia da, zuek bezala bizi nahi dugu. Normaltasunez bizi. En fait, que demandent les Palestiniens? De vivre comme vous, normal, pas plus. Ne demande pas plus que ça. Mintzaldia eskainiko du 7:00 goiti hiriburuko La Perlaretoan. Baionako Rencontre sur les Docks Zinefestivalak 20 urte bete ditu. Atalante Zinemak proposatzen duen autore eta sortzaileen zinema festivala da. Aurten protagonista Iran izanen da. Fois des inédits, des avant-premières, des classiques aussi du cinéma. Optika honen baitan zinemakile iraniar handi bat omenduko dute. Rakshan Banietmat bertako filmetan emazten errepresentazioa eraldatu duena. Et qui viendra spécialement de Téhéran. Halaber, Frantzian ikusi gabeko lanak ere izanen dira festivalontan. Hala nola, My Favorite Cake, Iranen debekatua eta Berlingo festivalean saria irabazi duen filma. Ils ont tourné un peu clandestinement certains films. Erakutsiko ditugu lanetako batzuk ere, eraklandestinoan grabatuta daude, debekatuta eta errefuxiatuta bizi diren zinemagileak dira. Qui sont un peu en transit et voilà, on sera content d'accueillir ici. Euskal Zinemak ere badu tokia festivalontan eta Artzain Soil izeneko lana estreinatuko da bertan. Maina 6-7 urtez aritu zen Artzain Soil gisa, eta egun batez aipatu zigun eremu batean sustraitu nahi zuela, eta 20 urterekin ongi zela instalatzeko astapen batean Artzain Soil gisa oso aterabide ona izan zela, baina 30 urte urbiltzen ari zen horretan, beretzat importantea zela nunbait instalatzea eta gehiago azken finean askeago izateko bere lujak nahi bezala bideratzeko. Eta hori izan zen gure abiapuntua dokumentalekoa, erabaki ginen bihurgune horretan hori aitzakitzat hartzea. Halaber, Samsara Oskar Alegriaren azken lana,
zintzindurrun garratze izenekoa eta negu hurbilak ere ikusi ahal izango dira. Azken hau Gastibeltzaren bidez maiatzetik goiti zinemageletan ikusi ahal izanen dugu. Asteburu untan ere itzordu frango, Senperen lehen geldialdia dantzari ikusgarriarekin, Ziriko Latz, Senpereko Euskal Dantza taldeak 45 urte betetzen baititu eta gaur gauean eta bihar arratsaldean dantzari ikusgarria eskainiko dute, taulen gainean, 100 bat dantzari, baino gehiago, 84 urte artekoak, hori ez da maiz gertatzen, baina tokirik ez da gelditzen, aipatu nahi genuen ala ere. Tokia Siberuan badugu, maskaradak bururatuko baitira larun batuntan, urtea hasi zenetik Pagolako gazten eskutik maskaradak erri, 14 bat erritan, eta ikusten duzu, olako giroa piztu dutela han eta hemen, Pagolako gazteak badute mereximendu, Pagolan ez baizen sekuran, maskaradarik izan, eta pastorala eman zuten bai duela 5 bat urte, Frantxoa Kazeten inguruan, baina orain ikusten duzue, azken emanaldia ikusteko parada, larun batuntan Pagolan, barrikadak goizean eta gero arratsaldean emanaldia Herriko plazan. Horiek oro Siberuan, baina Aitor Sagarzazu, arratsaldeon, badugu gauza gehiago, hemen berian Baionan. Bai, arratsaldeon tradizio handiko itzordua gainera, Baionan kantuz ekimenak 27. urtemuga ospatzen du asteburu honetan, euskararen alde kantuaren bidez bizi berritzeko ez, alegin horretan jarraitzen dute Baionan kantu zen, eta 27. urte hurren honetarako 11etan eman dute itzordua Pilori plazan, goizeko 11etan, bertan bezala kantatu egingo dute, nola ez, eta gero ondotik ordu batean zikiroa izango da, loga aretoan, eta ondotik kantu eta mutxikoak. Hori Baionan, baina Baxe Nafarroan ere badugu beste itzordu garrantzitsu bat, galdu ezinezkoa, Baigorrin Nafarroaren eguna antolatu dute beste baina ere, apirileko azken igandearekin, eta bertan, egun osoko gitaraua ondu dute Nafarroa bakarra dela aldarrikatzeko. Goizeko 9etan hasiko dira, merkatu eta gosariarekin, 11etan desfile nagusia, eta ondotik ekitaldi hunkigarria, irrintzia, larraindantza eta bazkaria. Bukatzeko txarango gari, bertsolariak eta kontzertuak ere bai, nola ez, Kumbian Bero, Belako eta DJ Uzkuluz, beraz, hortxe plan osatua ez da iganderako, Baigorrin. Itzordu edera eta kantuak dion bezala, zer litzateke Baigorri Euskualdun ez balitz, ez dugu pentsatu nahi ere. Ongi pasa, Nafarroaren egunean, eta nere olaso, atxaldeon zuri ere, nora teramaten gaituzu? Bueno, kasu hontan, Biarritzera, musika festival batera, Gojiga, Mas, Histeria, Orbel eta Zetkin taldeekin Biarritzerako uste eta zokan, eta bertan ospatzen ari dira, gaurtik hasita eta bihar ere izanen da Ocean Fest festivala, ozeanoen babesaren aldeko musika festivala da, eta esan bezala, tartean Gojiga Baionako metal taldea mundu osoan zehar oso ezaguna da, egungo talde handienetako eta ezagunetako bat da metalean, ekologismoan ere oso engaiatuak, Amazonia bideoklip argitaratu zuten baita ere, eta metalean jarraituz ere Mas Histeria Frantziako taldea, metal alternatiboan ere oso ezagunak, etxera itzuliz, Zetkin, punk feminista, 80. hamarkadako punk alternatiboa, indarkeria matxista, generoa, feminismoa, klase borroka eta bar, euren letretan, euskeraz batez ere, baina baita ere frantsesez eta espainolez aritzen dira, eta Orbel Baionako musika taldea, post-rock musika talde elektronikoa egiten du, eta gaur arratsaldeko 5etatik goiti, hasiko dira beraz kontzertuak, pixkalen nago zabalduko dituzte ateak, eta gauerdira arte, esan bezala Biarritzeko irati erakustazokan. Mil esker nerea ikusten duzu aldi hontan ere, itzordu handana dugula, eskuin eta esker jaun andereak, egon pixkor, eta asteburuan.